Eta badu Añorgakoa. Eta gaur Zabaleti sakatuko dik, aldatu indik. Hasieran behintzat. Pelotoi bile jutoko mokoa zin. Luzatu egin du Unanuek eta tantoa. Bat eta huts. Patxi eugik beti efektokin restatzen dik eta baingo ala zehatu dik eta pelota hau luze jodik. Mikel Unanuek eramateko mukoa baina hemen pelota asko ibiltzen dek eta pixka gainea sartu zaio. Hala eramateko mukoa zin. Jun iten dek. Hemen ez gaztelena eta bezala. Pilatu iten de lana, pelota. Berezitasun hori zetu hogetako kantxa honek. Pilota zoruan errez joaten dela. Unanu esakean. Eskubiz arrestatu du eugik. Txapa gainean, Unanu jaso eta luzatu. Berriz ere jaitsi pelota eugik. Zabalen apatxe eugik. Jaitsi berriz ere. Hori da, egina izango duen jokua. Unanu ez dadin, aidez sartu. Hoen luze. Aukera eugirentzat. Luze azpitik. Eutsi Unanue. Luze. Oso ondo Mikel Unanue orain. Pelotoitan bile egin berzik, likegia. Bai ondo, aide boteare. Oso ondo. Eraman eugi. Barruan. Tanto luzea. Oain, zundet. Eraman Unanuek. Zabaldu eta buelta. Ia zera bakiten duten epaile. Jendea berriz jogatu behar dela tanto azaten ari da, baina ez dut uste epaileek horrelako erabakirik hartuko dutenik. Eta nahi ez da, irutzen bueltan pelota hau, Bana. Paso Unanue. Ondo. Zabalean luzatu du eugik. Bildu Unanue. Ezker paretaren bila, luze, dotore, eutxi Unanue. Oaina gainea sartu zaiok, zeratzen nahi. Da Mikel Unanuek eskubiz, bote handian zaintziok. Hemen egan ito baitu pelota, asko ibiltzen dek eta patxi eugire ikusi du, Pelotak atzutan, nola etortzaion gainea eta nola ez duen gozatzen. Nafarra sakean. Falta eugi. Bina. Ikara eta konfiantza galtzea eta eidenak. Eraman eugi. Ez du aprobetxatu Unanuek eta zoragarria. Zoragarria patxe eugirena. 3 eta 2. Ederra, Josan. Alaxe zean de, bai, bukaera doktore izan dik, guain gontan, bai, doktore asmatula. Deja da, txokoti Zabalea, efektokin, baina esan behar dit Mikel Unanueke aukera bikeni izan dula, eta ezer ez diolain. Ze aukera zuen Mikel Ebeak, Asko arriskatu dik, dena den patxe eugik, Bai, asko arriskatu da. Eta doktore atea zaio. Txapa gainean utzi du. 3 eta 2. Eugiren sakea da. Oain egontan ez teko oso zuzefun. Ondo arrestatu du Añorgakoak. Luzatu eugi. Eraman Unanue. Arrotuz luzatu du eugik. Eutxi Unanue. Jetxi. Erasoan hasteko moduan izan daiteke Gipuzkoarra, luzatu. Etzeo gaizki. Eutxi eugik, dotore. Zein baino zein, lauterdiko arrastotik gertu bi pilotariak. Luze Unanue.
Ez! Bera, bai, dejada ina izan dudik, dejada indik, urrutitik, oso urrutitik. Eugiren sakea, Unanue. Badizek esan duen bezala, Eugi, ari da egintzen, baina Unanue, botera, ondo ari da. Ondo, Mikel Unanue, baita Eugi ere. Berriz ere pilota luzatze txapa gainean, bai. Baina biltzea jundek, baina txapa gainea erdi alde inda bezala, zehatu zaio gaine pelota sartu intzaio. Da sartu danen, bai, txapa gainea biltzea, baina luzea hona izin. Zake polita, jaso Unanue. Luze, aidez defentsan Unanue. Barruan da, etxen aparte lautarriko arrastoa. Oso ondo, Patxi Eugi, baita Unanue ere. Zoragarri Eugiren kolpea eta hor Unanuek ezin. Oso ondo muitzen ari Patxi Eugi, pelota, tanto ontan bikain ibilidik, arriskukin. Lautarri inguru kortan izan dalako pelota dut, baina oso luze eta oso ondo muituz da velozidea harri eman ez da. Mikel Unanue ondo aide, baina hor pelote hon, borrokan hor B-terrenon zabilek, Patxi Eugin terrenoa, B-terrenoa manazteik, eta Mikel Unanue ezinen oain arte. Ondo jokatu gati ezinen. Eugi berrizeko sakean. Ondo errestatu du Unanue. Luzatu Eugi. Etzeo gaizki. Eutxi Unanue. Luze berriz ere Eugi gazpitik. Eraman Unanuek. Aukera Oizkoarentza. Ez du jaskuit hori nahi. Eraman Unanuek. Berriz ere ezkerrean jokatu nahi izan du. Orain Unanuek luze. Eutxi Eugi. Zabalean Unanuek luze. Dotore. Eutxi Eugi. Eta ezin. Bote arroa eta ezin. Bai, asko junde pelota, atzeak atorri behar izan dik. Eta guain pelota pilatu intzaio. Baina, guain gontan Mikel Unanuek eman intzio. Ondo jaso Eugi. Pelota eta bile jundarrikek. Sotaman Eugi, ondo. Mikel Unanue, nahi ala iditzezatak, arriskatu. Boteare ondo aide, baina pelota hori aukeratze horik arriskatu beharko pelota izkik. Ondo eskubiz Unanue. Goitik orain. Luzatu Eugi. Eutxi Goitik, ondo Unanue. Eugire bai, Goitik. Ez da txarra. Eraman Unanuek. Aidez Unanue eta bai, hori bai. Hori da Mikel Unanueren jokua. Oaingon aukera hundi izan dek, gaina Zulon preso harrapatuik eta biken dukatu duk. Baina denak aprobetxatu izkik, behaizkik, pelota guztik. Jun beharri bintzat, zea joku hori beharrik. Han sake errestu hartan, Patxi Eugi efektokin diko itxure, sake errestatzeko, baina pelota hau hauko zuluko azin, da nik uste pelota itenak arriskatu behitula. Bilekun eta muitu hazi eta gaina jokali ondo iteginik. Mikelek espezialista ekortan, eskerraidea eta hor motzen. Eskerpareta asko. Eraman Eugi, Aidez Mikel Unanue. Jaso Eugi. Eskubitz Unanue. Gehiegi gurutzatu du. Luzatu Unanue. Pelota muitza gehiago kostatzen dek. Hortxe daukera Patxi. Jaso Unanue. Eman dio. Unanuek eraman. Eta txapapera Patxi Eugi. 5 eta 6.
Txapa gainan da, jaso Unanuek, zabalean, bildu Unanuek. Luzatu orain Eugik, eraman Unanuek, hortxe daukera Patxi. Ondo, eraman Unanuek. Hori ere bai. Horrez zer egin. Berriz ere aukera Eugirentza. Txapa gainan, zoragarria eta hori ez. Baina oain ez bikotzea zenba kosta zaion, Aukerako pelotak asko izan dizkit. Momentuz ez da pasa bakar bateri izan. Luz Eugik ere. Unanuek arrotuta. Orain jetxi Patxik. Eutxi Unanuek. Jetxi Patxik. Jaso Unanuek. Aidez Patxi Eugi. Eta utx. Eta gaizki berriz, gaizki. Pelotai oso goitiz terroian, bi pauso atzea ematen bazukean, denboa emate zioan, eta pelota goitia duzenak ez dituko onak izaten, ezkerrentxoa jotzeko ere. Horra saldu zaizkigun datu horiek ere ondo adierazgarriak dira. Bost pilota galdu ditu Eugik, bi besterik ez Unanuek. Hor dira berriz ere piloteoan, aukera Eugirentza da. Txapa gainean, jaso Unanuek, luzatu. Eta kanpoan, aurreneko pilota lautariko marra zatzetik orantxe. 8-6. Txarrai, botea txarrai. Eta ailegatu bada ere, ez du pilota frontesean sartu Eugi. Jaso Eugi. Aukerako eratu zaio Unanueri. Eutxi Eugi. Zabalean da. Gurutzatu Unanue. Aidez Patxi Eugi ondo. Aidez Unanue. Eugi jaso. Berriz ere Aidaren bila. Txokoan da. Jaso egin du Eugi. Ikusizagun. Orain Zabalean. Eta ez. Kampoa. Bote kanpoan. Hace tanto jogatu dena. Mikel Unanue ondo pelota mugitzuz. Eta Patxi Eugi pelota gaiztota iritsiek. Oso gaiztota, baina oso tanto beharra. Eta Mikel Unanue orain hontan aire nola bile fundan eta nola mugitu zion. Jaun Andreok 8 hor duzue. Jaso bai egin du, baina botea kontrakantxan egin du. Oso pelota gaiztoa harrapatuik hor. Oso zaila. Eta gehor gaizkia zaio gezerpa eta jota, eta beak dejada antzeko atitek, barrundi kanpoa, efektokin. Eutxi, Eugi. Aidez Unanue. Ez du gozatu, orain dotore, Eugi, luzatuz. Eutxi Unanuek. Goitik bera Eugik, pelota zabalean da, bildu Unanuek. Ezker paretean luzatu du Eugik, Eutxi Unanuek, oso ondo ari dainorgako. Luze berriz ere Nafarra. Goitik Unanue, aukera Eugirentzat, luzatu azpitik, jaso Unanue. Luze berriz ere Eugik, eraman, ondo llegatu du Eugik, ederra. Pasa intziok. Eta tanto hau bikaine jogatu dik, Patxi bi pelotari jogatu dik. Biak ari ditu ondo guzan. Biek tanto hau bikaine jogatu dik. Bihotz ez da buruz behintzat bakarren baten alde da helako. Eugi sakean. Jaso Unanue, ondo. Eman Eugik, Eutxi Unanue garrotuz. Eman berriz ere Eugik, ondo Unanue. Atzeak ajon behar izan du Eugik, ordu aukera Unanuek. Ez da aprobetsatu ordea. Berriz ere Aidez, ainorgakoa. Luzatu, Eutxi Eugik. Bai, bukatu du. Kikain. Eharra tanto hau. Eta Mikel Unanue azitzen Aidek, Azitzen. Bederatzina.
Hor duzu tantoa, ikus ezagun ikusteko moduko izan baita. Hori da bukatzea hori. Sakea da. Atera eginda ezkepa eta kota eta txapa. Aurreneko sake. Eta berriz ere aurreneko tantoan bezalaxe aurretik Mikel Unanue. Mikel Unanue sakean. Eutsi Eugi. Txokoan, Aixa harrapatuko dugu biak. Ezkerrez azkenean Unanue. Mikel Unanueke dejado hoy, konfiantza hundi pae botaik. Ege arriskatu naiz paluke bezala, eta gero Patxi Eugire efektoi itzaio gandea, bipa eta bi, efektoi bare jodik. Eta erdia. Eta bai. Eta nik uste nahi eta botaula, Mikel Unanuek, Bai, Josean, nahi eta botadik eta oso nabarmen gainera, Zabalaldean geudek eta garbi ikusi diego. Eta baina bate pauso egizik eman, Zera Patxi Eugire. Bertan geratu du. Lotuta, Bertan geratu du. Hanka lotuta bela eusko bezala, ez da abiture, Baina ikusiko jo, Mikel Unanuei. Bai, garbi, otatzen di, baina, Kanpora. 12 eta 9. Sakez bigarna du hau, Mikel Unanue. Mikel Unanue bike jokatzen, azita zelek. Hau ez, kanpore zotean, bai, kanpoa. 13 eta 9. Hirugarrena Sakez. Eta nik uste tanto egiten baldu Unanuek agian mila urdin entzungo dugula. Ederrak egongo ditu, Koldo, partidu hasieran paperetak goitik hartu dituztena. Ez gu bezala zai. Earki, Mikel Unanuek. Sakatzen asmoatzen nahi de gainea. Luze sakatu dugu haingo sakea. Patxi Eugik ezin kendu eta nola izkutatu duen. Hirugarren sakea jarraian, 14 eta 9. Eta hemen duzue, zeu nahi baduzu entzun. Bilaz! Aurreneko aldiz, 3 urdin. Bost Antonen aldea markagailuan, eta oraintxe hasi dira artekariak urdin kantatzen. Eraman Eugik hau. Gutxe egin du Unanuek. Ez deja daitxe jundek, Deja egin izan duik. Eta goiti beratea zaio, getzaio, gondo atea. Narratxa atea zaio. Bai. 10 eta 14, sakean Eugi. Eraman Unanuek. Ondo Eugi. Eraman hau ere Unanuek. Eugik beste bat. Ondo, oso ondo hori da inorrakoa. Aidez orain, txokoan. Hortxe daukera Unanuek. Bia, bai. Earki. Eta oain bai. Bikoin jokatzen nahi dela Mikel Unanuek. Nola eutxi ziok, Josan, piloteoan, orain ere? Ondo utxi, peloteoan, botea, eta aukera dunen, aukera dun guztietan, aire bilekunez, eta muitu aziz. Hortxe utzi dio hauko zuloan, pilota Unanueri. Eta ara, oparia, non jarri duen. Bipa eta... 15 eta 10. Unanue sakean. Jaso Eugi. Aukera, Unanuerentzat. Ondo Eugi. Luzatu Unanuek. Berriz ere luzatu Unanuek. Bizkarra erakustu nahi zaio. Berriro ere bai. Oso ondo, Mikel Unanue, botea beti pelota
gaiztoa jarriz. Hortxe saldu du bere burua. Baina gaur Ondo ordea orain defentsa. pelotoitan Patxi Eugi ez asmatzen batea, ikaraz. Eskerrez Eugi, ez dio zer egin. Aidez orain. Berriz ere Aidez hartu beharko du. Nekatuta. Eta ino arrit ez dela. Harrigarria, Jon Andreo, Patxi Eugiren jarrera, ezin baitu. Lotuta zao, Josan. Nik uste baiet, Lotuta eraba. Lotuta eta ezin rekuperatu. Zain gotan dunan ikusi, pauso bat ezin zula eman. Baina hor pikutxean jarrita. Harrigarria, Jon Andreo. Eugiren jarrera. Eraman Eugi. Luzatu Nanuek. Eraman, ozta Eugik. Oain lekuta karriazik. Aidez orain Nanue. Ez du ordea zer egin. Ondo hor, Patxi. Eraman Nanuek. Ondo Eugi. Eraman Nanuek, Aidez Eugi kontuz. Zabalean, bai, hau bai. Oain gone zinen ikusi egalare, Ez zeok ondo Patxi Eugi. Ez zeok era lotuta eta zeo zer bardik, ez tek normala. Hor da Eugi etxakean. Aso Unanue, ondo gainera. Eman Eugi. Eutxi Unanue. Ondo Eugi. Oso ondo Unanue. Hor ez dio zer egin. Arrotu Unanuek. Boston Milleri. Kampoan. Kampoan bai. Eraman justu. Hau ere bai. Ja, botera jarriko da, barruan da. Eraman Eugi. Ezker gantxoa. Paso Eugi. Hortxe daukera Goizkoa. Zabalean utzina izan du. Unanue garrapatu. Eta tanto. Garrapatu eta tanto, bai. Eta oain hauko zuloko pelota ez dik asmoatu bukatzen. Bukatzen ez dik asmoatu. Partidu guztien, pasa zaio goi, Eta Mikel Unanue defensan bikaino, azze pelota gaman dituna. Eta hor deja hartan antzeman intziok, eta hor eskubia. Besku motielakin bikaino. Ondo errezatu du Eugik, Ailearen bila Unanue, zoragarria. Garki. Emeretzi. Tanto bikaino Mikel Unanuera, bine junda, oain bai, konfiantzak. Sake errematean. Zeiten konfiantzak, Aurrena botea eutxi. Ondo eutxi zio botea, eta oain gaina zianen dena ondo bipa eta Aidez bine jundan oso ondo zeaturik. Eta era bat azita eta konfiantzak Mikel Unanue. Ba ikusiek aurrenetik gaur, Tres da Mikel Unanue. Hiru tantu besterik ez, 22. kartea harrapatzeko. Jaso Eugi. Hau ez du behar bezala aprobetxatu. Ia orain zer egiten duen Eugik. Zapa gainean. Eman Unanuek. Ondo Eugi hor. Eraman Unanue, Zabalean da. Harrapatu Eugik. Orain Zabalean. Kanpora bai. 30. Dena oker. Aurrera okertzen hasi ezkero. Lehen esan dena gorputze lotuta eta buru ere lotuta zeuduk gaur. Aukerak izan ditunene, onak izan ditunene, ez dik asmoatu tanto bukatzen. Eta artekariak ikusi.
Zabaldu eta beste behin botea kontrakantxan. Gipuzko aldetik etortako jendea ez da sarre. Jokin gauza gondo jartzen ari dituk, Jokin errazti. Bai, momentu oso ondo, bai. Sufritu behar. Bueno, hori gehiago, iko de sufritzen ez, da galtzen egin gara, gehiago ondiken. Eskerrik asko. Eskubiz arrestatuko du Eugi. Aidea txokoan utzi du, hor da Eugi. Aidez orain nagoizkoa. Kabillo ezin da, eta tanto, 21. 21 eta 11. Bultzakada eta guzti, jendearen txistuak. Hau bukatuta zago, Josan. Ala zeo, bai. Mike Unanue baine, konfiantza ikeragarri jokatzen. Eta aurrera hor txokon utzi. Oso altuan zeratea zaiok. Eta hor nolabait defenditu. Patxi hori boleaz, atzeaka ez zikun. Eta hor berriz eskuta bultzazok inda guzti leku egin. Eta zabalea bikain irikik. Eta Mikel Unanue partidu bikain indik. Hasieratik gaina, hasieratik. 21 eta 11. Unanueren azken sakea. Eraman Eugi. Ezker gantxo. Mikel Unanue da Jon Andreok Euskal Herriko lauterriko txapeldun. 22 eta 11. Eta merezimentu osoz gaurko partidu ikusita. Final hontan bentsat puntuta izan behar luke. Eta txapelta guzti behiatu behar baginioke. Igual Patxi Eugi, igual mereziko like, baina gaurko partidu ikusita merezimentu osoz izan dut. Partidu bikain indulako Mikel Unanuek. Ordu zehazken tantoa. Sake errematea, zoragarria. Mikel Unanue Jon Andreok gehiago izan da finalean eta bera jantziko du Euskal Herriko lauterdiko txapela. Orain arteko irabazle guztiak Nafarrak genituen. Gaur ere partidu hasierako pronostikoetan Nafarra zen nabarmen favorito, baina partida jokatu egin behar da. Eta gaur Unanuek askoz ere gehiago jokatu du. Iaz ere, emaitza honekin txegaldu zuen. 22 eta 11. Iaz Nagorek irabazi zion txapela. Aurten, Nagore kanpoan utzi duen Mikel Unanue. Xabier Leibarrek eman dio trofeoa eta ondoren txapelduna. Mikel Unanue, Gipuzkoarra. Ramon Rabanera da hor, Arabako aldun nagusia. Txapela berriz. Joserra Garaik, Euskal Herriko Federazioko presidenteak jarriko dio. Hor da Joserra Garai, txapela txapeldunarentza. Unanuek aurreneko txapela du, lauterdian.